Itzurungo hondartza Zumaiako txoko ikusgarrienetako bat da. 250 metro luze eta ipar-mendebaldera begira, Kantauri itsasoak gogor joten ditu labar izugarriak. Batez ere, marea biziko egunetan, urak areatza osoa estaldezakeenean. Itzurun Flixia, Debat Zumaia itsasartzeko paisaia natural babestuaren parte da. Bere balio paisajistiko, biologiko eta batez ere geologiko bikainei esker. Flixia, geoparkiaren kostalde osoan ikus daiteke, eta itzurungo hondartzan du garrantzi handiena. Fenomeno geologiko ikusgarri honen geruza vertikalek dinosauroen desagerpena edo berotze globala bezalako une garrantzitsuetan gertatizena ulertzeko informazioa dute. Mundu osoko geologo asko dira, liburu natural handi honetan gure planetaren portaeraren erantzunak biletzen dituztenak. Itsasoak milioika urtez landutako paisaia malkartzu hori bereziki ikus daiteke Algorri inguruan. Flixiaren harri sedimentarioek 3 milioi urteko bilakaera geologikoa erregistratu dute. Kretazeotik Eozen oraino. Hemen, aztarna fosilak, antzinako itsasoondoen aztarnak eta dinosauroen desagerpena bezalako gertaerak garrantzitsuak kontatzen dituzten geruzak identifikatzen dira. Itsas higadurak, plataforma eta haran esekiei forma eman die. Non lehen, uriauzi bihurtutako ibaiak izurtzen ziren. Flixelea museoa eta haren bidezko ibilbideak bizitatzeak lekuaren garrantzi zientifikoa eta hezitzailea ulertzeko aukera ematen du. Natura ondare berezi hori babesteko arauak errespetatzea gomendatzen du. Bere edertasunaz gain, hondartzak ibilbide geologiko gidatuak, Flixelea museoa eta bizita gidatuak eskaintzen ditu, planetaren historia esploratzeko aproposak. Eta egunaren amaieran, ilunabarra itsasartzetik gozatzea, baino gauza hoberik ez dago.